Ba, gaur apirilak 17 nazioarteko preso politikoen eguna izanik, ba, askapenatik nahi izan dugu egun hori eta egun horren berri eman eta preso politikoa munduko preso politikoen askatasuna aldarrikatu eta euren izaera bera aldarrikatu. Duela bi urte hasi ginen, Kolombiako preso politikoen kolektiboarekin lanketa berezia egiten, uste genuelako ba, konkretuki kolektibo bat lantzeak laguntzen zuela, sensibilizazio egiten, eta pasaren urtean Mapuche preso politikoekin egin genuen, eta aurten berriz, ba, GDI-n bizikeko epaiketa, ba, duintasunaren kanpalekoa, 2010ean bueno, eraitsi zutena, eta horren epaiketa ba, ikusita zein gogorra zen, ba, erabaki genuen, ba, Sakarrar preso politikoekin ba, elkartasuna adieraztea, eta bereziki ba, kanpaina zentratzea. Orduan, gaur konzentrazioa ditu dugun moduan, arratsalderako ba, Gasteizen, Laudion, Donostin bertan ere egingo dira ekimenak, eta Arrasaten ere bai. Gaztean zehar ere, ba, egingo dira mobilizazio ezberdinak, ba, Sakarrar preso politikoen askatasuna aldarrikatzen, eta lurralde okupatuetan bizi diren egoera, ba, nolabait, sensibilizatzen.